Orduan, esan nahi dena da beti die dependente. Eta hori sartzen da bitartekari edo bideratzaileen papera, bale? Orduan, hemen lehen publikoekin zuzenean nahi baginen lanean, helduekin eta gaztek sartzen dira, hemen ez, hemen bitartekari edo bideratzaile horiek izango dira klabea. Desberdintasun nagusi hori dago helduta honen artean. Bale, hau beti dependente dela. Orduan, hemen azkenen, hiru talde, hiru talde bidare jarrita, baina hiru die azkenen aurretan bi talde daudelako. Hauek hierarkia justu, guztiz vertikala dauke, bale? Familian edo eskolan, baina beti aginduk beti dator. Mendiek, orduan, guraso kaintzen du, askotan umek esan da, baina, ulertzen da. Eta eskolan berdin, bale? Agindu beti dator. Ja, neraben taldea, desberdine da, hau horizontala da, eta orduan hemen ja sujetoa taldea da. Naiz eta badaren beti liderrak hor talden ez ja nerabe zaron sartzen die. Hierarkia vertikal bat eukitzetik, horizontal batean basatzen die. Orduan, berdinen arteko taldeak edo die. Naiz eta liderra beti daren, ja hor ez da hori hierarkia bat. Baina sujetoa ez da norbanauka, gehiago da taldea. Orduan, talde egiten dona egingo denik. Orduan, sujeta desberdin da. Bale, orduan, estrategiak hemen zein die? Hiru talde horien ganera den behar dut, familia, eskola eta berdineko osatutako taldeak. Orduan, hor zer daukagu? Zuk familian erabiteko sujetoa familia da, bitartekaria familia da, erabakia guraso hartzen du, orduan familientzako kultura eskaintza, más o menos, egiten dugu. Gero ja, eskola. Hori ere batzutan egiten duzu. Orduan, kuestioa da hemen klabea izango dela bitartekari egoki bat bilatzea, hau da, irakaslea. Kasu honetan normalen irakaslea da. Orduan, kuestioa zer da, guri hemen batzutan failatzen digulea, eskolatik egiten da museo bat egitera, baina egin behar dalako. Urtero egiten dugu irtera bat eta ez da, noa. Baina, kasu honetan, eskolako irakasle hori balimado motiba hau gertu daiteke imaginau DBH, derrigorrezko bigarren hezkuntzan, nera berdare eskola. Orduan hor, bik nahazten die. Orduan, kasu hortan, guk lortu garen daukuna da, pertsona horrek kultura esperientziai barneratzea, eukitzea esperientzi positibo bat. Eta orduan, hor klabea da irakaslea baita ere, zenbatenako motibatea. Irakaslea baldin badiho, tokau zaitelako, eta hola, eta peak ez baldin bada interes bat jartzen, ikustea jundien hortan da, hori gero, hierarkia hori eskola barrun nola badaun, ez dut zertako bali, ez dut barneratzen ez dut lagundu. Eta orduan, bezalde batetik, esperientzia kulturaloi barneratzeko, hezkuntza metodologiako aplikatu beharko ditu eskolan irakasleek. Aurretik, edo bueltotan, handik bueltotan, Orduan, horreatik da klabea nerabezaron kasu hortan, imaginau, DBH-en darena, adimai jotze berdintzen museo batea edo zer ikustea. Hori gero barneratzeko edo aktibidade bat iken aurretik edo egiten ondoren, zatik, bertan ingoituzu aktibitate, bale? Baina bertako aurretik dintzen da. Hori gero interiorizatu da, bale? Eta orduan, eta irakasle jarrera eta motivazioa da klabea. Eta, familien kasu berdin esan daikegu, Eta gero, hemen nerabeak ja hierarkietatik kanpo darenak. Eskola eta familiatik kanpo darenak, eta ja, esan deuna. Hor, sujetoa ja da, hemen Euskal Herrin igual kuadrilla, esan daikegu, taldea. Orduan, jakin hemen ja, berdinen talde batea pasareala, helburu izango da nola lortzen duen talde guztia jutea. Horako ekintza batea. Hor ja, talde guztia juten bada, ja, ez da ginola esan da, igual, liderrak emeneki daik, paper garrantzitsu bat, talde guztia eramateko. Baina hor normalen erabakia talden hartzen du, dana batea hartzen duen, ez da liderra proposa da dana hor. Beti talde ikuspegi batekin, hauei adibidez kultur bonu baten erabentzako seguronea, hori
pertsona da. Hauekin sujeta beti akordo bate bataldea dala, ez? Orduan da, adibidea, San Agustinena, San Leona. Orduan, hauek justu, esketauzkie, nerabeekin zuzenekoak on izeneko programa bat, eta aurrekin txikibiran izenekoa, aurrentzat, barka. Orduan, nerabeen hortan, oso ona da, hau egiten du, ikastetxekin elkarlanen jarri zen, hau kezka guzti sortu zen gazten implikazioa zen kezka. Torno esaten guazen aurrak eta nerabeak lantzea eta ez gazteak. Gero gazte izango dien horiek landuko jugu. Orduan, hasi die, herriko ikastetxekin lantzen, hartu ditue agiatu gonak izango dugu musika irakaslea kasu hortan, eta orduan, zer egiten du, aurten San Agustinen egongo dien, 5 ekintza aukeratzen dut. Kontzertu bat, erakusketa bat, antzerki bat, ez dakizela, desberdin. Orduan, nerabeak eskolan, irakasle honekin, aukeratzen ditu 5 ekintza. Orduan, 5 horietako martxan jartzea dihotzenen, esate bateako, erakusketa den kasun, egin zen. Asteburuntzan, astearten montatzea etorri behar da, bea baina, erakusketa egiten zuen, bea etorriko ez, astearten goizeko 10:00. Orduan, etortzen die, klase guzti etortzen die, eta ikusten duet, montatzen, laguntzen du montatzen, beste ez daitze, esplikatzen die, beste hau montatzen da, hemen hau behar dut. Gero, promozio lana, esan duen bezala, kasuantan San Agustineko langileki hasiten du ez. Orduan, erakusten die nola egiten du, egiten du kartela, zabaltzen du gola bilatzen, orduan, etortzen die fisiko beste egun baten, eta erakusten die nola egiten duen. Eta gero, ekitaldira bertara etortzen dira, erakusketa, kontzertu edo nadalakora etortzen dira ikustea, eta ondoren, klasean egiten duen, kronika bat idatzen behar du horren ingurukoa. Adibidez. Eta horren da, kristal, gero ja, golako atzu, musika talde baten urte zebiltzen, eta guain hasi San Agustina etortzen. Eta guk igual ez dakizen, eta besteak igual ineko gonduke hau, eta, baina, jende hori, ja dau eskala hortan gora xogo. Eta hori haidien erabekin egiten ikastetxen aliantza horrekin, Eta guain ja, talde puntatzeinen eskolatik kanpo, igual jungo die San Agustina adibidea. Eta gumekin egiten duena, kasu honetan, hori dau hartzaia familiak da, azkenen familiek egiten du bitartekari lan hori, beste irakasleekin duen bezala, kasu honetan familia. Eta kasu honetan egiten du baita ere, ez, umentzako antzerkiak. Ez, egiten duena da, umentzako antzerkiak, baina horretik, etortzen die aktorekin, eta esaten du, ez dakizeta, horren dana jolasa, estrategia da jolasa, umekin baki horre funtzionatzen du, horren horretik, erditzen dieakin, edo musikarikin kontzertuen kasun edo, instrumentuk erakusten dizkie, instrumentu zara eta hau ez dakiz zer da, beste zer da, eta umekin hori egiten duen, gero ikusten du kontzertu edo antzerki edo ikuikontalaria edo zentzea. Eta gero ondoren nene, eta guztu ez zu beste, hartzen duen tarte handigoa, eta oso ondo funtzionatzen duen, oso ume guztik, eta gero jaduki ume hori txikitatik, kontaktu bat, instrumentu desberdinekin, zeo txateatzen duen, hau da ez dakiz zer, bestea, baina ez ziketa hori azten dien pixka da. Eta ez bakarrik ikuikontalaria eta kitu. Egiten duen pixkat oso. Esan, ez zina bazten duen da bintzela, jende pilo bat. Eak botatzen ziren klabek hori bitartekari hori ez haue pertsona dependentien einen, esan duen, gero ez, bi horiek oso garrantzitsu. Horrein gadu? Eta, bukatzeko nik uste nuen igual hau etzigula hastik emango datorrena lantzeko, baina, ez da oso luzea, Jaionek ondo haipe duen bezala, eta taldetan esan dezuen bezala, guzti hau dana oso lotuta dijo komunikazioekin, eta marketingakin, eta nola iztenia publiko horrengana, eta bat eta beste. Orduan, marketing eredu batzuk badaude, erabiltzen diena gehiago edo gutxiago kulturan, eta normale, hauek dira marketing eredu batzu masiboa, segmentatua eta pertsonalizatua, esplikoko pixka bakoitza zein eta kultur kudeaketan igual nundi jotzea komunikazioa.
masiboa azkenen honek oinarrin daukena da guk dauko ekitaldi bat edo produktu kultural bat edo zerbait, eta helburua da hori, kriston jende pilana salmenta masibo, bale? Honek berez marketing masibo oinarri hori daute. Orduan, honek berez merkatu logika batetik egiten da marketing eredu da, ekitaldi hondik eta dion asko pixkat hau da, ez? Aldan gehiena saldo, aldan zabalkunde handina. Honek, aldan komertzia komunikazio eta lan estruktural hori oso gutxi dauke, zati da, publiko guztiri egiten dio zea berdine, publizidade berdine, kartel berdine, kuestio da, mila kanal igual erabiltzea, baina azkenen, kuestioa da gaur egun merkatu asko dela segmentatzen edo gure kasun publikoa ez dela, ja asko espezifikoa da, ez? Eta orduan, ja profile asko aldatzen nahi da, jakingo ja gaur egun dana pertsonalizaziorako joera da, ez? Bai, erropatan berdin dio gauza guztitan, ez? Orduan, hau geroz eta gutxiko egiten den gauza bada, baina zuko haindik hau ikusten den, eta nire gukeok askotan hau erabiltzen deula, naiz eta gure ekitaldik askoz txikiok izan, lehen esan dugu kafe para todos hori, ez? Talde batzutan komentaban hori asko erabiltzen dugu, duzkulako eskatzen dolako hone, baliabide gutxi, eta gu normal baliabide gutxikin kontatzen dugu. Realidadea pixkat hori da, ez? Baina gero, egia da, marketing segmentatua askotan askoz eraginkorra badala. Orduan hau da guk segmentua, igual lehen egin dugu publikoen arabera egin dezakegu, edo guk baldin baduzko publiko erregular desente eta adintarten arabera egin daikeu, nahi baldin badeu, ez? Adintarte, Donostien esan duena, igual momentzako, adintartea behitzen daiteke zea peligrosoa batzutan. Azkenen da, banatzea publikoa guri interesatzen sailkapena eginez eta horien arabera komunikazio desberdin bat egitea. Orduan, egin daikezu, antzerkiko eskaintza bat, sektoreka egin daikezu baita ere. Orduan, hemen azkenen funtsan hori da, hori bi eratara landu daikezu. Azkenen, nik segmentu bakarra dauket, ez? Eta nik esaten nik landuko bakarra, antzerkizaleak edo nire herrin, edo noizbenkakoak, ez? Eta horiei produktu eta eskaintza desberdinak emateizkiak, guain antzerkia, guain ezakizu bizta, edo nik indaiket, hainbat segmentu, gazteak, antzerkizaleak, ezakiztein goizteak, eta gero, bakoitzei bere espezifikoa eman. Aukera desberdinak ematen ditu honek. Egia da, honetzako joera iralazten egiten, ez? Eta pertsonalizatua, eta hau asko ematen da, hau da, pertsona bakoitzari zu nahi dezuna eman. Eta hau honek eskatzen du, artisautza lan ikusten bezala, azkenen eskatzen du estruktura eta baliabide ikaragarri handiak edukitzea, ez? Datu base ikaragarri handi bat, pertsona bakoitzari zure publiko non zaude, ez zaletasun dozkezun, zein ez dakiz ez. Eta hori argi ikusten da gero, enpresa handik internetikok eta hola, guri publizitatea nola egizten zegoen, internetez erosketak iten behituzu, besteak egizten zego pertsonalizat. Hori hau izan ditzeke. Ja segmentaturik urrengora esaten dut, moitzen dituen datu base eta dan automatizazioa besteak, adoneak gaztrizturai, oso handi dauke. Teknologia berrik asko agindu duela hori dana, baina, hau da, beste estrema guztiz pertsonalizatua. Gure kasun, azkenek kultur kudeaketa edagokionez esan duena, guretzat, lanketa segmentatu bat izango litzeke egokiena. Ikusten dugulako askotan, beste masibo hori edo kafe para todos horrekin batzutan, ez? Bankamotz eta, gutxi asko dano egiten dugu pixkat, segmentazio hobea edo kerragoa, dano egiten dugu. Adina dela, familia dela, edo antzerkia edo sektoreka, orduan, gomendioa behintzen berez hori da. Azkenen, marketing masibo funtzionatzen du, eta hori aditukola esaten duen, eguneroko kontsumorako gauzak dienen, mundu guztintzako baliagarri dienak, horren funtzionatzen du.
ogien oso gobikoa esango, baina edo gasolina kotxea zaitze bestea momentuetan guretzako egunerokoa oso garrantzitsu dientzia horietarako funtzionatzen du. Gure kultur jarrera egunerokorako beharrezko bie gizartearentzako jendek izango dut, ez. Uste, entzitzea dut batzuk izango dut, bai, ez. Orduan, bastante argi dau, gurea kontsumo oso espezializatuko ondasun bat, dara, kulturrezintza. Orduan horrelan eta segmentatu da eskatzen dut. Orduan, guk egin dezakegu alik eta parte hartzaile eta salmenta eta gehiena lortzeko, edo egin dezakegu baita ere harreman luze eta iraunkorra sortzeko. Azkenen guk, harreman horrekin lortuko delako azkenen, publiko horiek pixkat fidelago izatea, eaien perspektibak iriki, egunen baten implikazioa iristea, eta iruki hortan gurantza jutea pixkaneta, ez? Azkenen, lanketa segmentatu batek, harreman iraunkorrago kalbidetzen ditu baita, beste da. Gaurko ondorio nagusi pixkat hori da, ez? Kontuan hartzea, sailkatu ditzazkegula publikoak, era batera, bestera, zailuna guk hemen proposatu dugu sailkapen bat, iruki hortan nola jun daiteken batetik bestera, zer egin dezakegun publiko bakoitza lantzeko, baina gero hortik egin daitezke beste 1000 eredu, edo segmentazio handigoa, zailtasunaren arabera, sektoren arabera, adinean arabera, eta komeni zegoen arabera. Baina, argi dago gintzen, segmentazioa egin behar dugula. Horrek ez du esan nahi, zertan programazioa izan behar danik ero, dana segmentatu behar ez. Modu konstiente baten egitea, eta kontuan izatea, beti ere, harreman iraunkor bat sortzen badu dara, jendea kultur esperientzietan parte hartzen jarraitzeko bidea emango. Orduan, gaurkoa, hoxe izan da dana. Orduan, gara ezagutuko du, azkaren azpitiko bezala etorri, besteak beste. Orduan ezak nahi batzu galderak, impresioak, besteak, badakit kriston txapa sartu izotela. Baina, atxedenen horrez batzukin komentatzen. Orduan ezak pixkat zuen impresioak edo edo oso burutik egitzen batzera da, eskabilatu da, gurera aplikatzea ikusten berotu pixkat komentau, aproetxo nahi genuke eta bestela, bidaliko dizugu formulario txiki baten barrigatzua egiteko, baina ezak pixkat espero zutuna zen oso kontzeptutan ditu oso abstrakto edo ikusti erabilgarritasunik eskertuko ditugu pixkat zer nien etorren baita ez nukila oso espero zen. Parte hartzen ez dugu asko, sakondu hori igual eskau izan da asko, egera ikuzkune parte hartzea asko izan zerbait da, baina igual behin dio ere publikoen parte hartzea izan daiteke igual beste sakontzeko modu bat, edo herri txikietan nola landu daiteke nahu, edo
sakontzeko bide honek asko matitu, edo komunikazioen gehiago lotu, nola lotu daiteke. Hore gauza asko, eta nintzen dago da ikustea, zebatik ere gure prozesezizu gauzak ez, eta Gipuzkoa mailan kultur produktuak saltzeko estrategia mantamuna, eskualde mailan, gauza asko etorri nahi dezke burura, bide luzea dago egiteko, eta beste arloetan egiten ari da, garraio publikoan egiten ari da txartel bakarra, ez? Liburutegitan txartel bakarra euskeriak eta antzerkiko eta bere dezake bere donunagatik, baina besteak eta Gipuzkoa gainen bat erritxik eta gaina sustatzea dago. Bidea oso luzea izan dute, bere asko gara. Eskolaren eta hori horrek ikusteko garrantzi izugarria dauka, eta hor igual arriskuak ditugu ez. Arriskua batzutan gure erandik dator, baita ere, ze igual ohitu behar, bai, horret antzerkira eraman, ez, preparatu baina, benetan egin dian produktuak dira, asmatu dugu, produktu horiek dira nolabite eramunak edo erakartzeko modukoak, edo igual ematen ditugu besterik gabe, ez da ondo pentsatu gabe edo, ez da gire. Eta gero, beste arrisku bat, gure taldean azaldu dena, eta zertentzatu eman dit, eta da, publiko ez, azkeneko, piramidearen azkeneko maila handi hori, ez da? Hor, indiferentzia baino, askotan, ez dute da baino, kontrako jarrera. Ez? Orduan, karo, iskatere, bueno, igual pentsatu da dugu. Denon artean egin dugu hori ez, nola baita ere sortu dugu igual, kulturaren kontrako jarrera bat egon daiteke. Eta igual mezuak izan behar dut ere bai, ez
da egin nolako da. Hori sartzen dira oso baina Zaku handia da ere. Txikitatik hasita adibidez hori aurrak erabiltzako ze produktu egiten, merkatuan zer dago. Hori da benetan zerbait erabilgarria edo ez? Edo batzutan hemen atera dena. Aurretan erabekin produktu baino esperientzia zabalago bat dela funtzionatzen dena. Hau da, behar pixkat produktu horren barneraketan lagunduko dien lanketa teikia, berdintzait aurretik ondoren, edana darakoa, edo produktua bera izatea esperientzia bat, ora ez, jolastea instrumentukin, kitxo eta ez da musika emanaldik, ez? Seguru da zerbait luzean. Bai, eta orduan kasu hortan, gure eragine batzutan mugatu galtzen daineke, horregatik aliatuta bitartekaren garrantzie, kasu askotan ikastetxe dienak, eta beste batzutan familia, baina familia badakigu azkenen, baina hierarkia daun ikastetxe horietan, handik igual lanketa bat egin daiteke. Adibidez zer lortu dan kirolakin, adibidez kirola gaur egun da janda jabe. Ba, eta bitartekari zein izan da ikastetxeak, nire eskola kirola, bidazea, horrek... Baina kirola gizartean duen garrantzia, kultura edo Bai. Bere guztiak daude beraien alde eta gure kontra. Ez nago oso ados egiten zuten aurrekatan irakurketa horrekin, Bueno, hori ez den nik egiten, adituen bibliografia, bai. Ez zain esperientzia bat, kalitatezko produktu bat, baliogarria dela 0 urtetik 90 urte arteria ere. Esan nahi dut, igual iraupena izango izan berdina, baina askotan ere didaktikoegia saiatzen izaten eta kontrakoa bihurtzen da hori. Bai, esperientzia... Esan nahi, antzerki bat erusi dezaketa gune baten, eta zergatik ez duzu, zergatik ez du da barneratzen. Barneratzen da kapetan, eta gune batek kapa bat barneratuko du, eta beste batek beste bat, eta heldu batek kapa, eta emakume batek bat, eta kolombiar batek beste kapa bat, eta nire izaneran arabera kapa zerrek inean batek dugu. Baina umeek barneratzen dituzte gauza, ikusita bakarrik eta entzuna bakarrik. Bai, hemen ez da esaten ez dutenik barneratzen. Baizik eta barnerak eta errezteko bidek jartzea. Eta ez du esan nahi, esperientzia behar, kultura ekitaldi bat behar bakarrik ez dunik barneratzen, baizik eta esperientzia esanguratsuagoa izango da, edo poso gehiago utzi dezake baldin eta barneratzen badu, hori da ekuazioa. Orduan, nola barneratzen duen? Batzutan ekitaldi gutxekin nahikoa da, eta beste batzutan baliabide gehiago jarri beharko die, eta beste batzutan jolasan bidez, eta beste baten nahiago du bakarrik ikusi, guztiz ados esan dezunakin. Kuestioa da, esaten dela bakarrik hori, barneraketa horretan garantzia gehiago ematea horiei barneratze horri kasu horietan, posoa denbora gehiago gonditzeko. Bibliografia bidalko, Ez, bakarrik hori ez dela lortzen, ikuskizun maila jitxiaz, edo aurrentzako moduko ikuskizunak egiten, edo ikuskizunak esaten detenean esan egiten berdin esperientzia, edo nolako zerbait, baizik eta igual, zerbait berezia dagoen zerbait ez. Esan egiten da, igual, baina batzutan ikusten duzu aurrentzako egiten dira produktu edo gauza batzuk diala oso basikoak eta aurrak beak Piskat horren gantzatzen, museoetan lan egin dudako produktu bat, miliatez errepikatzen duguna. Miliatez, zegoen aldien duzu igual errepikatzen bat, eta behin eskotan errepikatzen dugu. Gure produktua zenitatu dago, ikuso mailaka, ikasle bakoitzari interesea, egokituta, nik hori ikusten dut, hainbat produktotan igual ezin dela. Eta errepen izan daitekela, helduen formato txikiak jartzen dut, eta horrela dugu nentzako kirola aipatzen zen, kirolean Gipuzkoa badago politika eta besteak egin, baina hemen Gipuzkoan eskola kirola da anitza, kirola anitzetan egiten dena, eta nire ustez hor ere esaten da oso salua dela,
Iten da neure txikia bakanazta pixka bat izten dut, eta hau jartzen dut ez duen jolazori egiten formato txikiak. Errore grabe bada. Errore grabe bada, eta gunea, beste desarrollo bat dute, beste interpretazio bat dute, ez ez diguaten aztara egoka egin behar, beste gauza bat egokatzen bat dute, nik uste espetakuloetan eta zaiatik eta bakoitzak jasotzeko modu diferenteak ditu. Nago, formatuak aldatu behar dira, eta egokitu behar dira segmento diferentera egokituta. Itzitzen badego aurrena, nerabena, baina aparte, politika municipal batean, espektakulo bat montatzen danean, hartzailearen dira bakarrik nahi dugu ingurukoak ere etortzea, hemen diferentziatu behar dira publikoak, eta gehienok esango zen komunidade bat, herriak beha komunidade bat, pertsona bat berdinez osatu bat, fundo bat edarian goraka, balio du, baina espektakulo handi bat duten dugunean, segmentuen zehatzetara bat dugu, eta punky kontzertu bat intar bat dugu, ez dauka zertan gure herritarrei informatuta zain bat dugu. Osea, bat dugu, beraiek duten nitxo hortara, izango da webgune hortara, horta dago musika tipologia bakoitzaren lekuak, eta horra saltzen espazea, jai bat kasu, produktu bakoitza egokitu behar dela, eta aurrez, nahiko nukena gaineratu publikoaren gainetik, gonbidatu publikoaren azterketa bat egitea horreneko, zuetan nortian badaukazue, komunitate bat, publiko bat, bere pentsakaiak eta bere ideietik, hori baldin baduzu ezer nahi da, horta egokitu zerbitzuak. Osea, ja badago, zuetako herri bakoitzak, badauzka ja piramideko maila bakoitzean jende bat. Asko laguntzen dutenak, baten direnak, baten ez direnak, pertsonak izen eta bizen egin itxategi baten eta daztu base baten segmentatu egitezkenak zuzenean. Eta nik mugiratuko nizueke hasteko piramidaren taldetik. Zeure diarnetan urbitu dituzuenak eta aldeketa bat ere erantzun dutena. Eta musuetan ere berdin da, gure kontzentzeko Salamankako bat egun batean, 2 orduan kontsumitzen dut ajo miten da. Hanik ez dakit, ez dakit, zer da kargen, zein gehiago eta zein interes du, eta guk ebaluatu egiten diogu. Jakiteko zer interes sortu du, zer antzun dugu, zertan jalein dugu, gero ikusiko dugu zer nahi dugu izan, da igualeko bat egin dugu. Ez dauka zertan inteneria zertu behar, eguru bat zehaztu behar dugu, eta horta bestela erotik behar. Nik uste lehentasuna jartzen besteko dara, igual kasu batzutan garrantzia eta lehentasuna argi eta garbi ikusten da aurrekin edo nerabekin, beste kasu batzutan beste batzukin, azkenen dana leku guztitan lantzeare, hainbat guztu azkenen lehentasuna jarri. Hori nik uste argi daola, eta hau da aukera bat, eta gero bakoitzan bakoitzek hartuko du, esan dut bezala, begira, ados dauna, komenitzaio edo ikusi duna ingarri dana, edo dana. Bakoitza... Beste zer gaituela gainera nire bezala. Listo, namatutxi. Eskerrik asko etortzeagatik, eta, pixka gorra izan da, ostirala izan da, ikusten dugu, baina, pentsatzen